gauza esan behar duena da, 5 urte kostatu zaidala ona etortzea bizitatzera, azkenen eman diate baimena, laguna garelako, ez naiz etorri hori musikaren izelako, edo ez laguna garelako etorri naiz, eta horren 5 urte pasata gero, aurkitu dut oso fuerte, oso ilusionatuta, beti bezala, esan dit hori, independentista zela sartu zutenean eta eskertiarra eta jarraitzen duela horrela izaten, eta hori dela bere mezua saldu dionean gainera, gero zuek hemen zeundetela, ez? Beraz, oso ondo nire bai ilusionatuta, aurkitzeagatik ere bai lagun bat, eta posibilitatean esan da baita ere, benetan zentzugabeko zigorra dela hau, beste bat, ere, eragiten digutena, berari egiten diotena, baina den hori egiten digutena, eta bueno, Laster kalean izango da, eta hemendik gutxira, Gabilondo ere bai, Iñaki Gabilondo, esan zuen bezala, igual izango da gure hurrengo lehendakaria, beraz, ez dakit hori kontutan hartzeko. Iruditzen zait, urratsak eman behar direla, zoritxarrez gobernotikan ez dute ezer egiten ari, eta espera dezagun orduan, gobernu alik eta Lasterren alde egitea gobernu espainoletik, eta Laster abiatzea beste bide bat hau dena konpontzen azteko, ez? Bestela frustrazioa besterik ez dutera egiten. Ordua da urratsak emateko, ordua zen urratsak emateko, eta bueno, testu inguru historiko honetan, geldirik eta ez baduzu horrela egiten, nik uste dut hori jendeak hartu duela kontuan, ez? Nik uste dut gero eta nabarmenago da baita ere, Arnaldo Otegi bezalako politikari batek egiten zuen lana, eta hemen Gartzelan izatea kontraesan handia dela eta injustizia izugarria. Gartzelan eratu zuten independentista eta eskertiarra izateagatik, eta jarraitzen dut izaten independentista eta eskertiarra, eta transmititzeko hori, ez? Autokritikoak izan garela beti, eta ilusioa ez galtzeko.